Simons eta Aurora Beltrán, Chicas Fuertes Tour biran elkartu dira, rockaren bi belaunaldiren arteko proposamen eszeniko batean. Bertsio eta kolaborazioen bidez, emakumeen presentzia eta indarra aldarrikatzen duen zuzeneko errepertorioa eskainiko dute Iruñean. Dantza, antzerki eta dokumentalaren arteko lana da Larrua konpainiaren La Casa Vacía. Hutsaren, oroimenaren eta harreman afektiboen inguruko ikuspegi poetiko bat proposatzen du. Hilberri den artista baten eta haren bikotekidearen inguruko istorioak eszenan collage formatuan gauzatuz. Ozzy Wright, surflari eta artista australiarrak, surfaren eta artearen arteko lotura lantzen du, kolore biziz eta estilo askeko iruditeria pertsonalarekin. Bere erakusketa larunbatean estreinatuko da Biarritzeko Atabalen, askatasunaren eta matxinadaren inguruko sorkuntza bisual gordin batean murgiltzeko aukera gisa. Alonso naiz, bai, ultra espreseko langilea. Alonso ezinezko mandatuen mezularia antzezlanak, gutun misteriotsu baten inguruko abentura eszenikoa proposatzen du. Alonsok hartzaile ezezagun baten bila, bidaia bizkor eta irudimentsu bati ekingo dio, publikoaren parte hartzearekin lagunduta. Kaostika jaialdia Bilbon izango da aste honetan, film laburren eta bideoklipen nazioarteko erakuslei gisa. Programazioan ikusentzunezko proposamen berritzaileak izango dira, besteak beste, Nikola Zalduegiren Aizkora Tapala eta Liam McDonnell eta Adrian Lorenzoren R.A. bideoklipak. Edo Silvana Guglielmoti eta Maren Zubeldiaren Ultramarino film laburra. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.